Bideo honetan notak atala ikusiko dugu, bai nola ikusten ditugun guk notak, eta nola jaitzea ditugun Excel batean edo kalkulu horri batean. Horretarako joango gara notak atalera, eta hor ikusten dugunez agertzen dira ikasle guztiak, ariketa bakoitza edo ekintza bakoitza eta daukan nota. Batzuetan ez da agertzen nota, noski entregatu ez duelako. Nota agertzen bada, entregatu du eta puntuatu diogu. Eta batzuetan entregatuta agertzen da, eta bada ez diogu jarri nota, nahiz eta entregatuta egon. Hemendik kudeatu ditugu nota guztiak, eta badago gauza bat importantea. Eta ez dakiz zergatik, Googleek ez du bere lekuan jartzen. Badago aukera jaisteko nota guztiak kalkulu horri batean. Normalena esango litzateke, hemen bertan ikusten ari naiz nota guztiak, eta hemendik jaitziko ditut, ezta? Ez. Hemen sakatzen badugu torlojuan, agertzen dena da, ezagutzen dugun leihoa ja, gure gelaren esarpenekin edo. Pizka bat diskutaturik dago, eta horretarako egin behar duguna da joatea ikasgelako lana atalera, aukeratu edozein lana, adibidez deskripzioa, hemen dago bat entregatutakoa edo bat kalifikatua, joango gara berdin dado nondik, alde batetik edo beste batetik, joango gara entregatutakoa, leiho honetan ja egon gara behar bada puntuatzeko ikaslei edo nota emateko edo, eta leiho honetan deskargatzen da. Ez dakiz zergatik jarri duen Google leiho honetan, baina hemen bai tuerkan sakatzen badugu, baditugu aukera. Kopiatu kalifikazio guztia Google kalkulu horri batean, edo deskargatu CSV gisa. Normalean, hobe da, kopiatu kalifikazio guztiak, sortuko da Classroom karpetan driven sortuko da kalkulu horri bat, eta hor agertuko zaizkigu nota guztiak. Hemen daukagu, ikasgelako bat ez bestekoa, ikasle 0 bat, ikasle 0 bi. Bere korreoak eta batez besteko nota. Hemen atal bakoitzean lortu duen nota. Deskripzioan, galdera egin genien galdera, nos nahiago duzuen egitera joatea, ez zegoen puntuazio horik orduan hemen ez da agertzen, eta ematera egiketa baitare, bakoitzaren puntuazioa. Kalkulo horri hau gelditzen da gordeta automatikoki Classroom karpetan, eta kontu zibile behar gara beste gauza batekin. Baldin bagoaz orain gure Classroom karpetara, driven, hemen, nire unitatean, izango dut Classroom karpeta, eta Classroom karpeta horretan agertzen dira notak, kalifikazioak, frogak ezuit. Karpetan bertan daude. Hemen ez daki normalena izango lexateken gela desberdina baldin baditugu gela horietan sartu. Hor dago beste arazo bat, hemen ditugu bigelak, ni sortuta ditudan bigelak, baina kalifikazioak badaude Classroom karpetan. Normalena izango lexateke hori, gela bakoitzaren karpetan gordetzea notak desberdintzeko. Baina guztiak gordetzen dira hemen, orduan azkenean pizka bat nahaztego egiten dira. Eta eskatzen diogun bakoitzean sortzen du berri bat, kalkulo horri berri bat. Orduan, amaitzean behar bada izan aditugu, kalkulo horri pilo bat hemen. Kontrolatu behar dugu zein den egin dugun azkena, data begiratuz edo, kontrolatzeko egin dugun azkena zein den. Notak orduan, ondo kudeatu ditugu horrela, deskargatzea aukera oso ona da, Excel horri batean izateako gero horretan estadistika, grafikoak edo horrelakoak ateratzeko, eta orduan, hor kudeatu ditugu. Notak atalean sartzen bagara, berriro, eta ikasle batean sakatzen badugu, hor ikusiko dugu bere informazio orokorra. Ariketa bakoitzean zer egin duen, notak, entregatuta dagoen ala ez. Hemen entregatuta sakatzen badugu, ikusiko ditugu bakarrik entregatuta daudenak, kalifikazio jarri ondoren itzulitakoak,
hemen agertuko dira, eta entregatu ez direnak hemen agertuko dira. Banan joan aldugu kontrolatzen ikasle bakoitzaren notak.